ya vea que me queda hasta que se le hace olvidar a ver que te verá. Vete con él, corre. A ver, cuéntale, ahí va. Nada. Va, Patri. Dale la mano, así se da la mano. No lo quiere llevar. Una foto. Bueno, yo algo ya... ¿Verdad? ¡Qué bueno! Te ha pegado un poquito, ¿verdad? Luego imagino que me o sea, que bien, no me va a dejar. A ver, ya. A mí me da fuerte, ¿eh? A mí me hace trampas y me da fuerte. Toma, fuerte con él. Pero eso, venga.
Se va el rey con sí, otro que se va a comprar. Podría cascar también, ¿eh?
Se va a estar contenta. Mira que le Ahora. ¿Qué ha dicho? Adiós, señor concejal. Ya no,
1960 Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian berta. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Laktu yogurta. Laktu yogurta. Laktu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Laktu yogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larunbatetan ematen ditugu. San Ferminetan, bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba sagardotegira. Kaixo, ardizen, hor bidertzen. Zer esaten dizu haizeak. Kaixo, ardizen, hor bidertzen. Zer esaten dizu haizeak. Haizea delan, ta igaro egiten dela. Ta igaro zelan lehen. Haizea delan, ta igaro egiten dela. Ta igaroko delan gero.